Bigarrengo platera egiteko prest, ezta? Bai. Haragi bolak emar ditugu berdura saltzakin. Vale, barazki saltzakin. Bai, barazki saltzakin. Lehen da bizi, osagaiak. Tipula, piperberdia, zenaiua, porrua, baratxuria, arrautza egozita, arrautza, azukrea, piperrautza, haragia, hemen ogi xehetua, irina, eta tipula konfitatuta. Prest, osagaiak esan ondoren, azteko prest. Laguntza nahi baren baduzu, abisa. Vale, pues garbitu behar dugu zanahoria. Hori da. Eta boskatu. Oso ondo. Txiki-txikin da, ezta? Bai. Bale, ba. Bale, hau egiten nahian bitartean, esan, iradokizun bat jaso dugu. Zer? Iradokizunak, sugerentziak. Jendea Jendea bialtzen digu txoriene@eitb.conea. Eta hor, nahi izanezko zuzenketa bat egiteko, eta bakoitzaren iritsia jasotzen ditugu, eta gaur badugu bat, Jonek bialdutakoa, eta ondo, esaten dugu beak zaletasuna duela sukaldean, eta gurekin bate hitz berriak ikasten nahi dela. Beak, baita, ez zituenak ezagutzen, eta gustora dabilela, eta holaxe jarraitzeko. Hoiz esan dio. Eta eskerrak eman. Jonei, hori den esategatikan, eta basua guzti animatu. Baita ere, bialtzea, joko ematen dio, azken finean, zure lagunak eta familiakoak ikusten dutenean programa, behar bada, bat beste animatzen da, ezta? Igual bialeko dute. Hori da. Guri bialtzen digute. Jatetxea? Bai, paginara, errezetak eta hola, bai. Zuen hori da? Baina nola, errezetak eta baita ere hola iradokizunak eta horrela, bai? Bueno, Danetikan? bai, zer nahi duten, sugerentziak edo zuk esate duzu mazan, deitu dizu. Zu ondo. Orduan jartzen dugu. Baratxuria. Bai. Nola zan zuen web horria? www, Bai. algallego.com. Algallego. Hori da behira zerrezta, Ondo. Eta orain berria egin beharko duzu jatetxe berriakin, ez da, larreinarekin, ez da? Bai, orain ez dugu denborarik eman. Hori da. Eta bueno, gauza badakizu martxan jartzeko behar dela denbora. Gogoratu guztioi, aurreko egunetan ezen genuen, bar gallego dagoela alde zarrean, Iruñan. Bai, jarauta kalean. Hori da. Eta gero, hori da, eta oantxe hilabete eskai, sartu du beste jatetxe bat, baitare berak damaki, La Reina Club Deportivo, ez da? Hori da. Hori da. Goan emango diolako, berak toke berri bat. Hola ondo, ez da txikituta, Bai, nahikoa, gero. Vale. Turmisan pasatu bat dugu. Ondo. Haragi bolak egingo dituzu, azken finean zerri almondiga batzuk, ez da? Almondigak, hori da. Indar pixkarek emango diot. Bai. Orduan. Berazkarraz guztiak sartu. Olio pixka gehiago ondo dikoa. Jartzen aldugu pentsa bat. Pixka bai. Hora, listo, hola. Hori. Hola, beto, bai. Hau izango da bar gallegon dakazun errezeta bat, ezta? Bai, hori da. Eta La Reina jatetxe eramango duzu baita ere hau? Ez dakigu, horrendikan. Ez dakizu. Hombre, Ez da gizkigu handikan? haragi pilota bakizu egiten direla edozi momentuan, eta espalima da kartan, menuan edo. Hori da. Eta espalima Juan, azira batien azitzea, karta simple bat, pixkanaka ezagutzeko hango bere zeroak ze gustu dituen, ezta? Hori da. Badakit bertako berzeroak dirala oso paellazaleak, Bai. baina, zuka arroza egiten duzu era desberdin eta modu desberdinean baitare. Bueno, alde guztitara egiten dugu. Hori da. Orduan, bezeroak inbertia pixka modernizatu klub hortakoak,
bai paella jatea eta baita bestera batea, ez? Dentara, Risotto, modernizatu caldoso, bat, eta holakoak. hori da. Ea animatzen dian. Bai. Piskat kluzea dau, hola, Itxita. itxi horietakoa, ezta? Baina, bueno, iretzen hasia da, Hori da. Bueno, pues hori utziko dugu egiten, eta nahi bali baduzu jarriko dugu ja ura. Ura. Bai, saltza egiteko. Hori da. Ura edo salda, kasu honetan ura, ezta? Kasu honetan ura. Salda bali badugu, pues salda pizkat. Hori da. Barazki krema bat itia bezala, ezta? Hori da. Hori da. Hau izango da, haragi bolan saltza. Hori da. Bai. Orduan guain egozten delikan. Nahi altzu tapatzi eta hola nahi zu, hola xiltzeko? Ez, hola batzuko dugu. Orduan, orain egon batzuko bolak. Bai. Ezten dugu haragia. Ez abiskat? Pixka. Piper pixka. Piper beltza pixkat. Bai. Horrein, jarri behar dugu. Pixka. Bai. Arrautzi egozia pixkatuta. Bai, hori egozten azitzen delekan, orduan bota behar dugu piper, gorria eta azukri pixkat. Beira, honera, saltza bat botatu dizu, Hori da, bai. Hori da, bitoke desberdin. Eta piperrautz hori zer da, pixka pikantzia dana, ala gozoa? Hau gozoa da. Gozoa. Nio, pikante guztua nahi bali moduz, sartzen alduzu ere pikantea. Baitare, bai, guztuen arabera, ez da? Hori da. Guztua daukaguan. Beira. Eta orain? Arrautza naztu. Arrautza naztu. Platera aurreko egun batean itzen ginen San Fermin eta zeleku honian da honez. Aukera hori ematen zula. Eta kasu honetan igual egun horietan edukiko dituzu, bola pile bat egin da, eta horrela, ez da, tope. Ez? Bolak eta errezitak egin txugunak azti honetan, gienak, atope eginak. Atope hori da, ez? Eta kasu honetan bola pile bat egin eta eginara saldu, gozada bat, ez da? Hori da. Egin eta saldu, San Fermin tala ana, minantzintik anara kriston lan pila. Bai. Bueno, pues masa sobra guria gelditzen bali maizaigu. Bai. Egiten duguna da, buta hori nola erraten zu? Hori xetua. Hori xetua. Bai. Beste kasu batzutan ezaten da baita ere, ogi mamila pixkat esnetan elki, eta hor pixkat aragila ematen diolako, beste... Goxotasun tozi da, bai, hori. Bueno, hori ja prest dago. Hau prest. Jarri behar dugu pitzari txiki batekin. Piperrautz pixka bat, gozoa kasu honetan, baina zuek aukeratu nahi izanezko pikantia, lasai bota, norbean gustora. Azukria. Bai, azukria, bai. Bota dugu aiztin gatza eta piperra, eta horrein azukria. Hau gauza ikutu berezi bat izango nuke, ez da? Licentia. Bueno. Hori da. Eta gero bukaeran, zer ikutu ematen dion azukria. Bueno, pues... Piskat etxoinengo dugu saltzen bitartean? Etxoinengo dugu, saltzen bitartean, eta turmintza pasatuko dugu, eta joanen gara bolak egiten. Bolak egiten, bale. Nintzen egia lanak pixkat aurreratzen. Hori da. Hiru bola. Bi gehiago, saltza pasatu daukagu. Pixka bat, hori da. Hor daukazu. Zuek ezagutzen duzu birrindu, eta gero iragazi, eta listo. Hauan beti iragazten denean, hobeto da beti, irakin bat ematea. Eta, zuk eralde egiten duzu, ez da? Bai, hori da. Beti. Bueno, eta boskoan ikuste. Bazio egiteko, ederki.
Eta guan frijitu ingo ditugu bolak, eta? Bai, frijitu eta saltzen sartu, Bai, oso. eta ja platera prest. Bai. Saltza bai, Orduan, epeltzen. frijitzeko jartzen aldugu oliba Ekilorea. hutsa edo, bai, Bai, ekilorea. Edo hori. hori. Ekiloreakin adibidez, bai. Bai. oliba pizka jarri. Horrekin ikusten nahikoa. Martxan dago, berua Bai. dago, bota, bai. Gazilloan zenbat ipintzen dituzu, 5, 6? Bost jartzen dugu gu. Bai, Bueno, izautzen lima dugu klientea eta lima dakigu gozia handia izaten duela, igual 6 edo. hori da, zuek badakizue, naiz eta berak zuei ez ezautu, zuek esan txorienetikan bera ezautu duzuela, eta horrela igual behar bada almondiga bat, haragi bola bat, gehiago gutxi jo. Hori da. Gutxi jo ez, bat edo bi gehiago. Gehiago. Hori da. Utsi ematen lima dugu txorienetik heldu direnari, Hori da. publizidadi txarra, Hori da. Zu pentsatu guan, zuk beraiek ez, baina beraiek zuri seguru ezautzen zaitu. Hori bai, hori bai. Eta bueno, gure proposamen hori da, azken finean. Hala da. Hona etorri da zu zure etxi erakustea. Hori da, Bar Gallego. Iruñako alderdi zarrean. hori da. Jarauta kalean. Eta hori nun dago, kale nagusian pare-parean, ez da? Pare-parean. Pare-parean. Udaletxetik oso urren. Eta webgunea irubikoitza algallego.com. Hori da. Buru ona duzu, Bueno, burua hona ez dakit, baina bueno, gogoratzen naiz. Bueno, lau egun ere elkarrekin ja. Hori da, bai. Bueno, pues hau, la pizka frijitu Bai. eta jarriko ditugu. Bai, ez dugu sartzen dugu directamente zuzenian, saltzan, bale, bai, bale, bai. sartu ba, zuzenian orduan. Bale. Hori Hala, da, saltzera sartu. bai. Hor Eta kontu auken gotu momentuetan. 2 minuto, 3 minuto saltzan. Hori da. Bale, nik zure webgunea ikasi dut eta zu gure ikasi aldezu, Roberto? eitb.com. Hori da. Hori Eta da. nahi eran, hori ala karta da bezala, Bai. nahi eran ikusteko aukera, beak nahi duen orduan. Bai, eta gero Interneten. txoriene bilatu, ez? Hori da, txoriene, nahi eran, eta listo. Eta listo, galisto, Eta dena hori da. prez. Eta beak nahi duen momentuan, nahi duen errezeta aukeratuta, klikatu, eta gu azitzen berriz esplikatzen eta berriz iten. Behin eta berriz, behin eta berriz. Hala, bai. Bueno, pues albondiga ja prez daude, Hori da. haragi bolak. Eta orduan, Eta baita ere zan, internetetik ganan parte nahi eran aukera dagoela ikusteko, baina baita Twitterrean. Twitterrean ebera gaude, Twitterrean. Txorienen barruan. Hori da. Twitterrekin habilidadia dakasunak, badakizuen beste aukera bat. Zu ibiltzen zea Twitterrean dorrela? ke ba, Nire ez horregatik. ni zartagekin eta gazulekin nahiko du neska. Horregatik oso zailik entzatezatia, baina, bueno, bagaude, dakizuen. Bueno, pues, hemen daude. Hori da, oso ondo. Hola, xen? Gure bigarrengo platera. Gure xefaren azken ukitua. Porrua, tipula eta zenarioa erregozi. Ura gehitu eta zueztitu. Piperrautza eta azukre pitin bat gehitu. Haragi txikituari, arrautza egozia, arrautza gordina, ogi birrindua, gatza eta piperrautza nahasi. Irinetan pasa eta oliotan frijitu. Saltzari gehitu. Perrexila xehetuarekin apaindu. Roberto, daztatzera noa? Bai. Baina daztatu baino orain norbait agurtu nahi aldezu. Bueno, agurrak eman ikasle guztiari, barainen guri, Iruñak guri, eta... Udaletxekoai? Bai, Iruñakoak, hori dire Iruñakoak. Iruñakoak? Eta baita ere ostatukari, gallegoko ikasleari. Oraintze denari eta horrengo arte. Eta zure lantaldeai? Jatetxetako Bueno, lantaldeai? horikeri ere bai. Bueno, pues agurrak Dina, agurrak Lutxo, agurrak Elena, agurrak Julen, bihar izagutuko dugu Julen, etorriko da. Eta berriari ere bai, agurrak Bosra, Elisa eta Viktorreri. Hori da, larreinan daukazun ekipua, ez da? Berria, Lantaldea, berria, hori da. Hori da, Agurra animo denari. guztiak, ez da? Animo eta lan. Lan eta lan, Lanate barrantzi gol, da, hori da. Hori da, orain daztatzera. Osua, xamurra, saltza bikain egin dezu, azukre pitin batekin, eta bere ikutu eman dugu izan da,